biziki kontent egia egan Lekornen jotzea, bialdiz, lehenik Agustinekin orain eta gero Willis Grimondekin. Ne familie guztia Lekornekoa da, aitaren aldetik, orduan irringarria da, aita txetamatxeok ditut ehortziak. Hori ez da irringarria, baina nahi dut egan niretzat gauza agarroa eta espeziala da gau jotzea hemen, zinez biziki kontent eta gogo handiek. Jotzen dugu Willis Grimondekin esenatoki txikian, egia da aukera ginuen jotzeko handian, igual goizago edo hori guk nahiago dugu egin dakiguna egin, eta jendearekin rubilago izaita ere nik presiatzen dut pila bat, orduan biziki kontent esenatoki txikian jotzea. Gustatzen zaigu guri arreto txikietan edo esenatoki txikiagoetan jotzea, hori urbiltasun horren gordetzeko zera publikoarekin, baina negia egan, adibidez joan den urtean jo ginuen azkenan Gasteizen esenatoki erraldoi batean, eta uste dut nahiko ondo egiten dugula ere. Gauntan Willis Grimondekin asko ibiliko gira Euskal Herrian, santza dugu, guk ez dugu senditzen txobera krisia. Ez bikain, jotzen dugu asko, bereziki egoaldean, iparaldean baino. Hemen iparaldean bi data ditugu, gaurkoa. Eta gero Luxuko festetan ere joko dugu Gorrilan, Berritxarrakeko lagunekin. Pentsatzen dut, bi data politak izanen bidela gu dauntan. Negu guzian egon gira asko Espainian jotzen, gure disko berria orkesten ere Euskal Herritik kanpo. Madrilen, Katalunian, Galizian, eta ongi. Hor bat dugu helburua ere uda eta gero egiteko Europako bira bat. Orduan ari gira horretan ere beti proiektuak baditugu. Helburua dugu Frantzia zeharkatzea, gutxitan egin baitugu, eta gero igotzea Alemaniara, eta eki Europara, Txekiara, eta holako. Ari gira horretan gabiltzen. Duela urte bat edo hola, Agustin Alkat, eletako lagun batek galdatu zigun Felixietani, eta Julienri ere egitea taldea berarekin, ukantzuen sei tituluen grabatzeko parada, disko batekin, eta horretako sortu ginen diskoa, eta nola oso konten ginen giren denak elgarrekin, bez egiten dugu abentura horretan, eta jotzen dugu Agustinekin, hori da bai. Bere kantuak dira, bere taldea da, gu gira hor soinu egiteko. Kantu idazten abil, hainbat urtez ari zan naiz bakarlari gisa, beste proiektu txiki batzuetan ere, Ina Hala taldean aritu izan naiz bi urtez, eta azken garaiuntan Usopop festivalak, Sarako Usopop elkarteak eta festivalak proposatu zidan nire kantuak grabatzea. Thank you.
bertsulari familia batetan sortu naiz eta gehan fite idazten ikasi orduko fite hasi ginen idazten aitarekin aita bultzatzen gintuen pixko bat bertsu idazten eta txiki-txikitik hasi naiz da bertsulari txikin ere izan nintzen kanontxari txiki bat eta bala, beti gustatu izan zait idaztea, bertsolaritza berez bizi zaila atxuma egiten dut apateko hori eta ba, idaztean bizik egeskiago aritzen nintzen. Dene egesaten diet, nahiz eta euskara maila tipia duten ba, idazteaz eta arituz da ikasten. Beti hori entzun dut etxean eta familian arituz da ikasten eta trompatuz da ikasten. Zuka asko botatzen dituzu? Ha, bai, asko botatzen dituzu. Talde honekin ere orkestu ditut zemai kantu eta ez ditugunak hartu. Eta moldaketarik ez dugu atxeman, baina bai, behar dira idatzi asko nik uste, niretzat laukantu idatzi behar dira bat atxikitzeko. Hortan nahiz nik. Ez ez da kantuak botatzeko beldurrik izan behar? Ez da bat ere beldurrik izan behar. Beti behar dira atxiki testuak, eta gauza bat da ere idazten duzula kantu bat. Eta importantea da kantu horrek ere, ba, pixka bat, kantuek behar dute ere utzi demora pasatzen, behar dute ahonditu. Horrek bezala.